Arratsalde on danori. Gaurkoan etorrixaku izaskun zorita, beha da astiko ikerlarixa da beha. Eta hemen ikustu duzuen moan, plastikoan inguruan eta bere problematikoan inguruan ingo dago berba. Bide batez esan larun batean auzolana gaukan deituta eta suspendu binula, igual dixatik. Orduan, bertan beha gehatu da. Eta, beste barik, izaskun, zuri daintza. Kaixo, arratsalde on guztioi. Lehenik eta behin eskerrak eman nizkizueke gonbidapenagatik eta batez ere hain gai garrantzitsuaz hitz egiteko aukera emateagatik. Esan bazala, ni Izaskun Zorita naiz, Astin lan egiten dut ingurumen kudeaketa sailan. Asti da Pasaian dagoen eraikuntza bat, baina beste bat ere daukagu itsas ikerketa egiteko Sukarrietan, Bizkaian. Eta hainbat urte daramatzat dagoeneko kutsatzaileek ozeanoaren osasunan daukan eragina aztertzen. Eta gaur, aukera polita hau ikusita, gustatuko litzaidake eguneroko erosotasunaren atzean eskutatzen den krisia pixkat zuekin partekatzea, kontzientziazioa pixka pizteko eta guztion artean posible bada irtenbideak ere bilatzeko. Hasiko gara pixkat plastikoari buruz hitz egiten, bere historioa, zeintzuk diren ezaugarriak, zelan inpaktatzen duen ingurumenean, eta bukatuko dut hitzaldia pixkat pentsatuz ea zer egin dezakegun arazo hau pixkat murrizteko. Eta denbora baldin badaukagu ere, gustatuko litzaidake gainetik aipatzea, Astin momentu hauetan egiten ditugu hainbat ikerlan plastikoekin pixkat erlazionatua. Etengabe gaude plastikoarekin bizitzen, gure bizitza plastikoz josita dago. Esnatzen garenetik nahiz eta hau konturatu, jogur pote hartzen dugu, edo esnearen tetrabrika, gero gaieten zorroa irekitzen dugu, krema ematen dugu, hortzetakoa erabiltzen dugu hortza garbitzeko, janzteko askotan kirola egitera goazenean beste kamiseta batzuk eramaten ditugu kotoizkoak ez direnak, zapatia jartzen ditugu, lanera goazenean bai bizikletan edo autobusez edo pneumatikoak ere desgastatzen doaz, orduan, gure bizitza plastikoz betea dago, eta oso eroso bizi gara material honi esker, ez? Eta hemen ikusten duzuen moduan, gaur egun dauzkagun objektu asko plastikoz egina daude. Baina ez dakit guztiok dakizuen zer den plastikoa. Kapazek izango zinatekete plastikoen izenak esateko, hor ikusten dituzuenak? Esan plastiko baten izena mesedez. PVC. PVC. Poliuretano. Poliuretano. Poliestireno. Poliestireno. Bai. Hor dauzkazue. Adibidez, ehungintzan gehien erabiltzen direnak izaten dira poliester. Txubaskeroak edo kirol kamisetak eta egiteko. Gero dauzkagu polietilenoak izango liratekela mikroperletan agertzen direnak eta plastikozko boltsa arruntetan. Poliuretanoa izaten da esponja horiek eta egiteko erabiltzen dena, polikloruro viniloa edo PVC-a, gero ere badaukagu polietileno tereftalatoa edo pixkat zurrunagoa dela polipropilenoa. Eta hortik erentzun dut estirenoa askotan erabiltzen dela poliespankutza horiek hotza mantetzeko direnak. Eta plastikoa identifikatzeko olako ikurrak agertzen dira, high density polietilen eta horrela ez, agertzen da. Eta zenbat eta zenbaki altuagoa izan, plastikoaren konplexutasuna ere handiagoa da. Hori zuek ere ikusteko hartzen duzuenean plastiko bat fijatu eta agertuko da zenbakitxo bat. Ez guztietan, baina batzutan bai. Eta zenbaki bakoitzak esan nahi du plastiko mota badela. Baina plastiko ugariena da batez ere janaria ondo mantentzeko erabiltzen den plastikoa. Eta hauek ugarienak dira eta produzitzen den plastikoaren herena suposatzen du. Eta ez hori bakarrik, erabilera bakarrekoak dira. Orduan plastiko hauek dira gehien erabiltzen direnak eta behin bakarrik erabiltzen direnak. Eta hauek azkenan izango dira benetan plastikoaren arazoa sortzen duten plastiko nagusiak. Ez dakit inoiz ikusi duzuen supermerkatuetan, baina batzutan hau ikustea posible da, barazki batzuk nahiz eta azala eduki, batzutan plastikoz estalita agertzen dira
eta azkenean plastiko honek ere egiten duena da, guk behar gehiago sortzen dugu plastiko hori kontsumitzeko. Eta azkenean, geroz eta gehiago ekoizten dugu, geroz eta gehiago kontsumitzen dugu, eta geroz eta gehiago botatzen dugu. Azkenean, ziklo batean harrapatuta sentitzen gara, eta hortik ateratzea oso zaila da. Eta bueno, plastikoaren sorrerara joango bagina, eta plastikoaren historia ikusiko bagenu, historioan zehar ikusi dugu hainbat aro ezberdin daudela, eta aro bakoitza ere material batekin asoziatzen dela, horrekuiko genuke kupre aroa, brontze aroa, burdin aroa, ertaroa, aro modernoa, iraultza industriala, eta aro bakoitzean objektuak egiten ziren batez ere material berezi batekin, ez? Horrek ere markatu zuen aro ezberdinen trantsizioa. Eta gaur egun antropozenoan gaudela, esaten da plastikoaren aroan bizi garela. Konturatzen baldin bazarete, gure bizitza plastikoz inguratuta dago, oso eroso bizi gara, plastikoak revoluzionatu du gure bizitza, edo zertarako erabiltzen dugu, eta horrekin bizi behar gara, material horrekin, asko lagundu diguna, eta bueno, hori plastiko aroan bizi garela. Eta ez hori bakarrik, lehen antzina, txamponak edo dirua ere urrezkoa edo zilarrezkoa izaten den eta izaten zen, eta gaur egun plastikozkoa izatera ere pasatu da. Hor dauzkazu ere kreditu txartelak. Orduan plastiko inguratuta gaude. Eta plastikoaren sorrera, gutxi gora bera, 1950 hamarkadan izan zen, orain dela 100 urte baino gutxiago, gutxi gora bera nire gurasoak jaio zireneko data horretatik, orain dela ez hainbeste, eta honekin batera erabiltzeko eta botatzeko kultura ere sortu zen. Plastikoa erabiltzen zen eta zuzenean botatzen zen. Aurreko materialekin konparatuta oso biziraupen laburra dauka. Eta, bueno, honekin batera ere da, pixkat, zer da plastikoa, ez? Plastikoa da erregai fosiletatik edo petroliotik eratorritako polimero organiko sintetikoa. Hitz hauek oso hitz arraroak dira, baina hemen ikusten duzuenez, hauek izango lirateke kimikoki bere estrukturak, ez? Baina normalean, estruktura hauek dira karbono eta hidrogenoz osatutako oso kate luzeak. Orduan, oso luzeak direnez, degradazioa oso zaila da. Eta tarteka, eraztunak sortzen baldin baditu, horrek ere esaten du konplexutasun maila handiagoa dela, eta plastiko guztiak ez dira birziklagarriak, eraztunak dauzkatelako, hori. Eta bueno, zergatik aldatu digu plastikoak bizitza? Zergatik uste duzue? Plastikoa oso merkea da, oso arina, oso dentsitate bajukoa, moldagarria, urarekiko ere iragazkaitza, eta oso resistentea. Eta guk plastiko honi sustantzia batzuk egiten baldin badizkiogu, propietate ezberdinak eman aldizkiogu erabilera ezberdinak izateko. Bai kolorea eta beste hainbat propietate. Bai biguntzeko, edo gogortzeko, edo... Eta hau gertatzen da, sustantzia hauek aditiboak direlako, eta aditibo hauek normalean izaten dira kutsatzaile organiko iraunkorrak. Eta kutsatzaile organiko iraunkorra hauek plastikoarekin interakzionatzeko bi modu dauzkate. Bat adsortzioz eta bestea absortzioz. Absortzioz izango litzateke guk plastikoa ekoizten dugunean, siringa batez edo nahasten diogunean kutsatzaile bat, propietate berezi bat emateko edo kolore bat. Eta dena nahastuz horrekiko genuke zerbait homogenea. Eta beste kasuan izango litzateke adsortzioz eta plastiko zati horrek afinitate handia edukiko luke kutsatzaile organikoekin interakzionatzeko. Eta azkenean kutsatzaileak pegatzen zaizkio azalera horretan. Horregatik plastikoa berez ez dakigu benetan kutsakorra den edo ez, baina guk eranzten baldin badizkiogu olako kutsatzaileak badalkigu berez toxizidade bat edukiko duela. Eta askotan plastikoaren pisuaren 150% sustantzia gehigarri hauek izaten dira. Eta sustantzia gehigarri hauek naturan ere oso lento edo oso geldo degradatzen dira, eta orduan naturan ere asko irauten dute, oso persistenteak dira. Eta ez hori bakarrik,
irensten baldin baditugu edo organismo bizidun batek hartzen baldin baditu plastiko hauek kutsatzaileekin bioakumulatiboak dira. Eta orduan horrek esan nahi du bere gantz koipetsuan kutsatzaileak ere metatu aldirela eta azkenean toxikoak bihurtu. Orduan plastikoa ere buruan eduki askotan kutsatzaileekin elkartzen dela. Eta kutsatzaile organiko iraunkorren adibide batzuk jarri dizkizuet. Hemen daukazu adibidez DDT-a izan zela intsektizida bat, gaur egun debekatuta dagona, lindanoa ere dago, talatoak erabiltzen dira PVC-a biguntzeko eta tuberiak egin ahal izateko. Gero ere badaude poliklorobifeniloak edo PSB-ak, hauek erabiltzen dira ekipo elektrikoetarako edo plastifikatzaileak. Kablek normalean beti egoten dira plastiko batez inguratuak, hori izaten da PCB-a, edo perkloroalkilatoak, hauek izaten dira surfaktanteak, eta askotan erabiltzen dira sartaiak eta ez itxasteko, janaria ez itxasteko, edo palomitak irekitzen ditugunean mikroondasean zelan daukaten horrela gauza bat, hori izaten da surfaktante bat, edo bestela polibrominoatoak ere daude, eta hauek izango lirateke sugaratzeratzailak. Normalean erabiltzen dira suhiltzaileen arropatan ez erretzeko. Eta azkenik horre daukagu bisfeniloa izango litzateke polikarbonatozko plastikoa egiteko erabiltzen dena, eta hasiera batean biberoietan jartzen zen eta konturatu ziren ume txikiek arazoak zeuzkatela. Zagatik, sustantzia hau disruptor endokrino bat delako. Zesan nahi du guzti horrek, azkenean sustantzia horrek egiten zuena zen mimetizatu hormona batzuk, kasunetan estrogenoak, eta umei eragiten zizkien hazkuntzan edo metabolismoan aldaketak. Edo gero bisfenolarekin ere ikusi da minbizia garatu aldela, edo infertilidadea eta olakoak, ez? Orduan, 2011-tik aurrera bisfeniloa debekatu zen biberoietan, eta iaztik 2024-tik ere debekatu izan da plastiko hori elikagaien kontaktuarekin egoteko. Ze badakigu, zientzilariek demostratu dute efektu kaltegarri bat daukala osasunerako. Eta esan bezala, plastiko askotan egoten da kutsatzaileekin lotuta, eta oso zaila da degradatzeko, osakate luzea direlako, eta kutsatzaile organiko hauekin ere interakzionatzen duelako. Orduan, ezin bada degradatu, luzaroan irauten du ingurumenean, eta zuek ideia bat egiteko, demagun botila bat askatzen duzuela naturara, eta gutxi gora bera botila hori desagertu arte, beharko lirateke 450 urte. Eta plastikozko boltsa arrunt baten kasuan, 10 edo 20 urte inguru. Orduan, gure produkzio maila izugarria baldin bada, eta erabilera bakarreko plastiko asko ekoizten baldin baditugu, bere degradazio maila luzaroarako izango da, eta orduan azkenan daukaguna da hondakinen kudeaketa eskasa bat, eta horren ondorioz, arazo global bat bilakatu da ez bakarri gure herrialdean, mundu mailan baizik. Galdera bat, eta imaginatu gaur egun mozten dugula produkzio guztia, plastikoarena, txarrenean, hemendik 500 urtetara, etzan egongo? Hori da. Hombre, pentsatu behar duguna da, oraindik kapasa garela zerbait egiteko. Beste galdera bat, baina degradatzen bada, zer gura esatia. Ez da degradatzen horrela eraldatu. Egiten dena da zati txikitan. Baina ez da desagertzen. Ez. Zu, poltsa bat plastikozko 10 urte biltzen da. Baina plastiko hori poltsi azkenean geldituko da. Hautza. Ez tozu ikusiko, baina horrela da. Bai. Azkenean... Desagertu ez da desagertu. Baina zati txikitan, bai, ez da desagertzen, ez da eraldatzen, ez da metabolizatzen, ez da beste konposatu batean sortzen. Ze badaude kutsatzaile batzuk, batez ere organikoak guk zerbait drogak hartzen ditugunean, azkenean kutsatzaileak dira, guk metabolizatzen ditugu eta gure txisaren bitartez eraldatuta askatzen ditugu, zenbait kasutan. Metal astunak ezin dira eraldatu. Metal bat hartzen duzu eta naizta guk entzimak bota liserituta burnia beti izango da burnia. Baina konposatu
organikoak bai eraldatzen direla. Plastikoaren kasuan ezin da eraldatu. Gertatzen dena da, badaudela mekanismo batzuk, plastiko hori txikitzeko, eta, azkenean, ez da degradatzen, baina, ez da eraldatzen, baina bai degradatzen da. Weathering esaten zaio ingelesez. Eta fotooxidatu daiteke, kolorea galtzen du. Guk adibidez, hondartzan topatzen baldin badugu plastiko bat, badakigu zein den plastiko zar bat eta zein ez. Osea, degradazio maila bat badago. Baina bai, arazo bada. Adibidez, poltsa bat lurrazpitzean geldiketan dena. Azkenian hori ja desagertu egiten da, baina lur hori kutsetuta dago. Bai, horregatik pentsatu behar da, zelan kudeatu. Askoz eraginkorragoa izango da makroplastiko hori bertatik kentzea, horriztea baino. Ze horrizten baldin badugu, azkenean zati txikitan bilakatuko da eta zati txikiak badakigu toxizidade maila altuagoa daukatela. Zer egiten duten inpaktua izan daiteke bai fisikoa eta bai kimikoa. Hori pixka berandago ikusiko dugu. Eta orain, plastikoaren ezaugarriekin jarraituko dugu eta datu batzuk emango dizkizuet. Produzitzen den plastiko gehiena erabilera bakarrekoa da, lehen aipatu duan moduan, batez ere packaging horretarako edo elikagaiak mantentzeko erabiltzen dena. Plastikoaren batazbesteko biziraupena 15 minutu ingurukoa da. Hau da, guk hartzen dugu patata poltsa bat, irekitzen dugu, eta 15 minutu pasata edo 5 minutu pasata dagoeneko hondakin bat bilakatu da. Eta produzitutako plastikotik 17% birziklatzen da, hau izango litzateke mundu mailan, eta Europan tasak pixkat altuagoak dira, eta gaur egun gutxi gorabehera 30% birziklatzen da, 29% errausketara doa, eta 11% zabortegitara. Birziklatzen da, baina birziklatu daiteke, zenbat? Zenbat birziklatu daiteken, nik ez dakit zenbat birziklatu alden, baina plastiko guztia ezin da birziklatu. Lehen komentatu dudan erastun horiengatik. Eta plastikoek ere birziklatzeko normalean dauzkate 3 ziklo. Ezin duzu etengabe behin da berriz birziklatu plastiko bat. Bere propietatea galtzen omen ditu. Nik irakurri duanagatik normalean 3 aldiz birziklatzen da eta gehiago ja ezin da. Eta gero birziklapena ere irtenbide bat izan daiteke, baina normalean plastikoak ere kutsatzaileekin nahaztuta daudenez, kontutan hartu behar dugu zertarako birziklatzen dugun. Seguk pneumatikoak birziklatzen baditugu biberoiak egiteko, pneumatikoetan dauden kutsatzaile horiek eskuragarri egongo dira ume txikientzako, txupatzeko. Orduan, honena izango litzateke birziklatzen denean edo erabilpen berdina eman, edo bestela ziurtatu emango diozun erabilpena ez dela arriskutsua izango. Zuk pneumatikoak birziklatu aldituzu eta gero umeen jolastoki bat pixkat alfombra batekin edo jarri adibidez. Ez dakit, pentsatu behar dela. Baina horrek suposatzen duena da etiketak ere guztiz ondo jarri behar direla eta zaiena ere da jakitea zelan birziklatu. Ze guk hartzen dugu eta dena doa edukiontzi horira. Baina gero horre oraindik beste kriba bat edo egin beharko litzateke. Eta hori ere ez da erreza. Badaude dentsitatez eta plastikoak banatzeko teknikak, baina guztiak ere ez dira guztiz bereizten, ez? Eta plastikoa non produzitzen da? Batez ere mundu mailan 4 eskualde bereiztuko genituzke, alde batetik Txina izango litzateke plastikoa produzitzen den herrialderik nagusiena, irabazlea, eta gero ere Asia edukiko genuke, Sri Lanka, Filipinak, Tailandia. Asia inguruan plastiko asko produzitzen da, gero beste eskualdea Europa izango litzateke eta laugarrena Estatu Batuak. Eta fijatzen baldin bazarete, lehen komentatu duan moduan, plastikoaren sorrera 50. hamarkadan izan zen, eta poliki-poliki igotzen doa, gaur egun 2025an iaia 400 milioi tona aukiko genituzke produzituta, eta horrela jarraitu eskero esponentzialki hazkunde bat egongo litzateke eta 2050erako 2000 milioi tona aukiko genituzke. Orduan, honek ere pentsarazi behar gaitu benetan hainbeste produzitu behar dugun edo ez.
Eta gero plastiko hau produzitzen da, baina gero badakigu harin hondakin bihurtzen dela, ez? Eta gutxi gora bera 8 edo 11 milioi tona plastiko sartzen dira urtero ozeanoetan. Eta hori hizkuntza arrunt batera itzulita, horrek esan nahi du gutxi gora bera, zabor kamioi bat minuturo deskargantzen dela plastikoz betea ozeanoan. Baina nondik dator plastikoa? Plastikoa itsasora heltzen da zeharka eta zuzenean ere, ez? Izan daiteke bai erreketatik, atmosferatik edo bide ez zuzenetatik. Eta esaten da gutxi gorabehera 180ko hondakinak lurretik datozela, lurreko jardueretatik, batez ere zabortegietatik, erreketatik, tratamendu gabeko ur zikinetatik eta abar, ez? Eta gainontzeko 120 itsasoko jardueratik etortzen da, normalean arrantzatik, oso sarria ikusten dira sareak edo boiak, edo itsasoko trafikotik edo baita akuikulturatik, ez? Eta gaur egun badakigu plastikoa munduko edozein tokitan dagola, bai Artikoan, zein Antartikoan, Asian, Afrikan, baina ez gara hain urrun joan behar. Aurreko astean Urdaibaiko ezagunetara joan nintzen eta bertan ere botilak ikusten dira, edo Pirineotan, edo bestela Behobia San Sebastian lasterketa baten ondoren ere olako argazkiak atera aldira, ez? Plastikoa nun nahi dago eta edozein tokitan. Baina berez, itsasoan nun dago plastikoa, ez? Hori jakin nahi dugu. Eta 2010-2011 urtean, Mala Espina izeneko espedizio bat egin zen mundu mailan, eta espedizio honetan jakin nahi zutena zen, flotatzen zegoen plastikoa nun metatzen zen. Eta horretarako erabili zituzten olako sareak, gainazaletik zijoazenak, eta tarteka, sare horrek ekartzen zuen guztia aztertzen zuten, ez? Eta mundu osote joan ziren hori egiten. Eta ikusi zutena izan zen, eurek topatutako plastikoa hor ikusiko duzu, batez ere puntu gorriekin ikusten dena da, hor abundantzia edo kopururik altuenak topatu zituztela. Eta puntito horiek ere bat datoz eredu numerikoek aurre ikusitakoarekin. Hau da, ereduek korronteak eta kontutan hartunda, esaten zuten irla hauek, gristxo hauek, hor metatuko zela batez ere plastikoa. Eta gero eurek espedizio hauek egin zutenean, konfirmatu zuten benetan toki horiek zirela plastiko gehien metatzen zutenak. Eta irlatxo hauek edo, irlatxoak, deitzen dira giro ozeanikoak edo zurrunbilo ozeanikoak. Eta badaude, ipar eta hego Pazifikoan, ipar eta hego Atlantikoan eta Indikoan. Eta gero ere, jakin badakigu, toki hauetaz gain ere, hondakien kudeak eta eskasa dauden tokietan eta produzio maila altua deneko toki horietan, Asian adibidez, plastiko asko ere metatzen dela. Eta zurrunbilo hauek izaten dira diametro handikoak eta askotan irla bezala deitu izan dira. Ez dakit, inoiz entzun duzuen, Great Pacific Garbage Patch edo. Eta hauek askotan agertzen da mediotan, eta hemen bai aipatu behar dela, benetan ez direla irlak. Ezin gara horra joan eta oinez ibili, ez? Baina badira mikroplastikoen zurrunbilo handi bat. Eta diametro handia eta azalera handia daukaten zurrunbilo hauek dira, eta mikroplastikoak erdugunean biltzen ditu. Eta zurrunbilok egiten dutena da, behin da berriz, hori giratzen eta ibiltzea, ez? Eta aipatu behar da ere, bertan topatzen den plastikoa urrutiko iturritan ere sortua dela. Orduan, herrialde askok kutsatu aldute eta gero kutsadura hori beste nunbaiten ere pairatu, oso globala da. Eta plastikoan non dagoen esaten dugunean ere askotan hitz egiten dugu izeberraren paradigmaz. Honek esan nahi du, bakarrik ikusten dugula hor puntan dagoen eta gainontzekoa ez dela ikusten. Zurrunbilo horiek beti daukate joera hor piratzeko eta ez da sakabanatzen eta nola bai densidade hori geruta handiago izango da? Hori ez dakit, baina hori jakinda nik uste dut egin beharko litzatekena da horra joan eta saiatu hortik hartzen. Azkenean guk ere jakin behar dugu nun pilatzen diren toki horiek benetan efizienteak izateko eta hori garbitzeko edo. Gertatzen dena da pixka mugitzen direla
azkenean da holako komuna nube edo esaten da. Eta bai, hor daude flotatzen, eta bai, geroz eta gehiago, ekoizten badugu, joera izango litzateke aruntza joatea, baina ez dakit. Hor ere kontutan hartu beharko da korrontetan, dentsitateak, tamaina, eta ez dakit hemendik urte batzutara hori aldatuko den. Hori ez dakit. Bueno, ikusi duguna da, gutxi gora bera, itsasoan topatzen dugun plastikoa, 15% flotatzen dagoela. Lehen aipatu dut, dentsitate bajukoa izaten dela, eta orduan normala da plastikoa flotatzen ikustea, ez? Hor ikusten duzu adibidez bota bat edo bidoi bat. Gertatzen dena da, itsasoan esekiduran partikula batzuk ere badaudela, edo animali batzuk inkrustatu aldirela plastikoan, eta plastikoak dentsitatea aldatzen du, pisua irabazten du, eta azkenean ondoratzen da. Eta gutxi gora bera, 170 itsaso ondoan egongo litzateke, horregatik guk ez dugu ikusten. Eta gainontzeko 15% hondartzetan egongo litzateke, korronteak eta haizeak eraman da. Eta zuek olako hondartz bat ikusiko bazenute, zaborra nolakoa da. Ze osagai daude edo. Egon daitezke botilak, paperak, oihalak, baina batez ere egongo dena izango da plastikoa. Zenbait ikerketan gutxi gorabehera estimatzen da 175% plastikoa dela, hau da gehiengoa plastikoa da. Eta plastikoa esan dugun moduan oso zaila da degradatzea. Baina itsasora heltzen denean plastikoa degradatzen hasten da prozesu kimiko, fisiko eta biologikoen bitartez, eguzkiaren bitartez fotoksidatu daiteke, gero olatu eta haizearen bitartez ere mekanikoki apurtzen joango litzateke, eta mikroorganismoek ere erasotu dezakete plastiko hori pizkatera aldatuz, ez? Eta azkenean daukaguna da degradazioan zehar plastiko handi bat zati txikitan bihurtuko litzatekela. Eta zati txiki hauek olako forma irregularrak edukiko lituzkete, ez? Eta mikroplastiko bat kontsideratzen da dela plastiko zati txiki bat mikra batetik 5 milimetrora doana. Mikra batetik berakoak nanoplastikoak kontsideratzen dira, eta 5 milimetrotik 20 zentimetrora doazenak mesoplastikoak, eta 20 zentimetrotik gorakoak makroplastikoak. Eta mikroplastikoak ere bi taldetan banatu daitezke, lehen mailakoak eta bigarren mailakoak. Lehen mailakoak izango lirateke gizakiok egiten ditugunak, eta hauek izango lirateke peletak edo arroz tamaina daukaten sirenen malkoiek horrela borobiltsuak hondartzan topatzen direnak, edo mikroperlak esfoliantetan erabiltzen direnak, edo gure kamisetak egiteko erabiltzen diren mikrozuntzak. Eta mikroplastiko sekundarioak edo bigarren mailakoak izango lirateke plastiko handien apurketaz sortzen direnak itsasoan. Eta normalean zati hauek izaten dira irregularrak, forma irregularra, eta hauek kudeatzea asko zailagoa da, besteak baino. Eta orain ikusiko dugu zenolako inpaktuak sortzen dituen plastikoak. Eta jakin badakigu sortzen dituen inpaktuak direla sozioekonomikoak eta ingurumenekoak, ez? Eta inpaktu sozioekonomikoen artean agertzen da zelan zikintzen dituzten hondartzak. Orduan, hondartza batzuk zikin baldin badaude, kudeaketa, garbiketa zaila izango da, makroplastikoak kentzea erreza da, baina mikroplastiko hauek oso zaila da bertatik kentzea, eta estimatzen da Europarroi hondartzen garbiketa urtero kostatzen zaigula 360 milioi euro. Orduan, badauka eragin edo inpaktu ekonomiko bat, galerak sortzen ditu, eta ez hor bakarrik beste hainbat sektoretan ere aisialdian eta turismoan ere, ez? Hemen ere ikus daiteke, surfista badagola surfe egiten, baina esaiola inori gustatzen ur zikinetan edo plastikoz beteriko uretan bainatzea. Orduan horrek ere kalteak eragiten ditu eta azkenean galera ekonomikoak izango lirateke. Eta hori bakarri, ongizatean ere eragin aukiko luke. Beste alde batetik ere, badakigu plastikoa aske baldin badago itsasoan, barkuek arrisku aukiko dutela eurekin talka egiteko. Eta talka egin ezkero, batzutan zuloak
sor daitezke edo eratu daitezke barkuan, eta tripulazioaren bizitza ere arriskuan jar daiteke. Eta ez hori bakarrik. Barkuak daraman merkantzia ere jausi daiteke eta azkenean plastiko guzti hori, garraiatzen duen plastiko guztia, kostaldera iritsi alda. Orduan, inpaktu sozioekonomikoak ere oso larriak dira. Eta batez ere, galera ekonomiko izugarriak ekartzen ditu. Eta gero ere, badakigu plastikoak ingurumenean inpaktuak sortzen dituela, eta hemen ere, aipatu behar da, plastikoaren tamainak baduela bere garrantzia. Zenbat eta plastiko bat txikiagoa izan, orduan eta kaltegarriagoa izangoa da ingurumenean. Eta ingurumenean gutxi gora bera, 3 efektu mota sortuko lituzke. Alde batetik, efektu fisikoak, kimikoak eta biologikoak. Eta orain ikusiko dugu. Normalean, tamaina handiko plastikoek sortzen dituzten efektuak, efektu fisikoak izango dira, eta animaliak plastikoan harrapatuta edo itota geldituko dira. Hemen ikuste dezakezuenez, zanga bat dago, eta zanga horrek mokoan plastiko edo sare gorri bat dauka, eta azkenean sare honek egiten duena da, hegaldia oztopatu edo mugimenduak ondo ez egitea ahalbidetu, ez? Eta beste alde batetik, elikatzeko ere arazoak edukiko ditu. Hemen agertzen den foka honetan, olako argazkiak 1000 aldez ikusi ditugu telebistan, eta daukana da lepoan sare bat lotua, eta azkenean honek egingo diona da elikatzeko arazoak egin, produzitu edo. Eta hemen ere dordokaren kasuan, hemen daukazue freskagarriak lotzeko erabiltzen diren erastun horiek, gaur egun ja hau ikustea zailagoa da, normalean ja kartoiz egiten dutelako, ez? Baina txikia zenean hor sartu zen dordoka, baina bere maskorra deformatu da. Eta azkenik katzaloteak ere sareekin nahazten direnean, gero mugimendurako ere arazok edukiko dituzte. Baina zer gertatzen da, organismo sesilekin edo filtratzailekin hauek ezin dira mugitu, eta kasu honetan hemen daukazue mangladi bat, dagona plastikoz betea, eta plastikoak egiten duena da mangladia pizkat estali, eta horrek oztopatzen du fotosintesia ondo egitea. Eta orduan, arazok edukiko ditu mangladiak ere hazkuntzarako. Eta beste alde batetik, koralak ere hor agertzen dira sare mamuekin, estalia, eta horrek ere produzituko duena izango da hazkuntzan, arazoak eta normalean hilkortasuna eragiten du. Eta muskuioen kasuan, hauek iragazleak dira, mikroplastikoak filtratzen dituztenean, euren sakatzak eta lizeri guruina estalita gongo lirateke mikroplastikoz, eta arnasketa eta hazkuntza ez lukete ondo egingo, ez? Azkenen digestio aparatua ere blokeatuta aukiko lukete. Eta azkenik, ere badaude beste organismo itxastar batzuk, plastikoa ere konfunditzen dutena euren janariarekin. Eta normalean da marmokez edo gelatinaz elikatzen diren horietan, ez? Ez dutela ikusten diferentzia marmoka edo plastiko batekin. Eta orduan horrek egiten duena da azetze sentsazioa eta azkenean guzez hiltzen dira. Eta hemen ikuste dezakezue albatros bat, Midway Irland topatutakoa, eta urdaia plastikoz betea dauka, edo bestela arrainetan ere urdaian topatu izan dira plastiko zatiak, eta hemengo argazki honetan agertzen da Granadan topatu zuten katxalote bat, urdaia ireki zioten eta konturatu ziren 8 kilo hondakin zeuskala. Orduan, plastikoak ere eragin kaltegarriak ditu eta gehienetan azkenan ez dira elikatzen, guztiz ondo eta guzez hiltzen dira. Baina aipatu dudan moduan, plastiko honek ere badauka askotan kutsatzailea bere ganatuta, bere barneratuta, eta orduan elikadura kantean zehar ere kutsatzaile hauek zabaltzen dira, ez? Eta ez hori bakarrik, biomagnifikatu aldira. Zer da hitz arraro hau? Hitz arraro honek esaten duena da, katetrofikoaren goi mailan dagoen organismoak akumulatuko duela aurreko maila trofikoetan dauden organismoen kutsatzaile guztiak. Zergatik kutsatzaile guztiak ez direlako metabolizatzen, akumulatzen dira, ezin ditugu eskretatu. Eta orduan, haragijaleak direnak edo maila altuan daudenak askoz toxizidade handiago edukiko dute txikiek baino. Eta hemen ere aipatu behar da gizakiok ere
honetara esposatuta gaudela, baina gaur egun oraindik ez dakizkigula ze efektu eragingo dizkigun, ez? Baina berez badakigu plastikoa guk sortu dugula, ez dagoela naturan berez, eta zerbait arraroa gertatzen dela eta kezkagarria izan aldela, ez? Eta azkenik, badakigu plastikoak ere efektu biologikoak dauzkala, eta kasu honetan, plastikoa, flotatzen dagoen plastikoa izango litzateke surf taula baten modukoa edo barku baten modukoa, eta bertara itsatsiko lirateke askoz organismo itsastar gehiago. Bai zirripedoak, esponjak, krustazio txikiak, briosoak edo lakoak, ez? Eta hauek plastiko horretan pegatzen direnean eta korronteek eta haizeak plastiko hori munduko beste zonalde batera eramaten baldin badute, habitat berri batera iritsiko lirateke, ez? Eta kolonizatu aldute, eta baldin badira, inbaditzaileak baldin badira, badakigu espezie inbaditzaileak natiboekin konpetitzeko joera daukatela, edo predatzaileak izan aldirela, eta azkenean bertako biodibertsitatea ere arriskuan jar dezakete. Eta hemen zuek ideia bat egiteko, 2011 urtean, Japonian tsunamia gertatu zenean, plastiko pilo bat ere garraiatu izan zen Japoniatik estatu batuetara, eta estatu batuetako kostaldean, fijatu zenbat organismo ezberdin topatu zituzten tsunamia zela eta, ez? 17 espezie berri toki batean, eta horrek ere eragin bat dauka ekosistema berri horretan. Perdon, guzti honekin zer egin dezakegu, ez? Ikuspegia ez da oso optimista, bai? Gu askoz erosoago bizi gara, lehen ere hemen aipatu dugu plastiko guztia ez dela kaltegarria, ez dela txarra, hemen adibidez hemen dagoen plastikoa hau edo luzarorako erabiltzeko baldin bada oso ondo dago, eta dauzkan propietateak oso onak dira, medikuntzan ere, garraioan, hainbat arlotan ere erabili izan dugu. Hemen arazoa batez ere dator erabilera bakarreko plastikoaz, ze oso denbora tarte gitxian erabiltzen da, eta badakigu gero naturan harin metatuko dela eta luzaroan irango duela, ez? Hemen proposatu daitekena da, legedi aproposa garatzea. Eta iaz esparkatu. Aurten, Europar Batasunak araudi berri bat kaleratu du, eta araudi honetan esaten da hondakinak murriztu, birziklatu, eta ekonomia zirkular baterantz joan behar garela. Eta nik uste dut hori izan behar dela ere pixka bidea, ez? Lehenengoa hausnartu, ia murriztu aldugun plastikoa, eta gero, pentsatu ia ze erabilpen eman, ia bigarren erabilpen bat eman altzaion edo ez, birziklatu, eta gero ere, pentsatu, ia zelan reorientatu edo, ze beste gauzak egin aldiren, ez? Eta, legidea proposa ere poliki-poliki garatuz joan gara, hor dago ere 2018an atera zen dekretua, 2018tik aurrera dendek ez dizkizute ematen boltzak, pixkat ordaindu behar da. Eta azkenean ez da diruagatik, baina kontzientzia hartu dugu, benetan, agian ez dela beharrezkoa, guk etxetik zuzenean boltzara ematen baldin badugu, ez da beharrezkoa, eta hondakin hori ekiditen dugu, ez? Eta gainera konturatu gara, errege dekretu hau martxan dagoenetik, boltzen kontsumoa 40% jaitsi dela. Olako konponbideak ere daude, ez? Edo 2050erako erabilera bakarreko plastikoa ere diseinatu behar da birziklagarria izateko. Edo orain dela gutxi ere entzun dugu purpurina edo mikroperlaketa ere debekatu izan dituztela. Eta azkenean oso txikia dira, oso zaila da kudeatzea. Hau ere, lehen ere komentatu dugu, ez, gaur dela saneamenduaren munduko eguna, eta azkenean erronka handi bat daukagu denon artean, Europa mailan behintzat, hau guztia kudeatzeko, ze gure depuradorak oraindik ez dira gai guzti hau garbitzeko, ez? Eta hemen ere ez dizuete zer berririk esango, ez? Baina lehenengo egin beharko litzatekena da hausnarketa egin, saiatu gitxiago kontsumitzen, hau da, murrizten gure kontsumoa, behin murrizten dugula ere pentsatu iaz bigarren bizitza bat eman aldiogun,
edo birziklatu, ez? Eta horretarako ere, ezinbestekoa da ondo bereiztea, birziklapena, hori ere erronka badago. Eta ezin dugu ahaztu ere, ikerketa ere hor dagoela, pentsatu behar dugu plastikoa ordezkatzeko materiala garatu behar dela, hor hainbat ekimen ezberdin daude, eta bat da kitosanoarena, edo almidoiarena, edo patata fekularena, saiatzen ari dira ikertzaileak material biodegradagarria garatzen, gero hondakin hau luzaroan naturan ez egoteko, baina hemen ere aipatu behar da, material biodegradagarri guztia ere ez dela magikoa. Eta nahiz eta biodegradagarria izan, zenbait plastikok ere luzaroan irauten dutela, ez? Eta ez hori bakarrik, propietate batzuk emateko, kutsatzaileekin ere nahazten baldin badira, azkenean, gaur egun plastiko konbentzionalen antzeko mehatxu kimiko aukiko genukela. Orduan, lan egin behar da, baina zentzuz. Eta agian, material berria garatu beharrean ere, pentsatu beharko genukena izango litzateke, ze kutsatzailea zen izango, ez? Edo, ze sustantzia gehitu ordezkatu alduena kutsatzaile kaltegarria. Eta gero ere, badaude beste ekimen mota batzuk, ez dakit inoiz entzun duzuen Ocean Cleanup proiektua, baina proiektu hori ere sortu zen ozeanoa garbitzeko, dira olako maila batzuk jartzen dira itsasoan, eta gero zurgatzen da bertan dagoen plastiko guztia, edo Holandan ere egin zuten izan zen burbuila batzuk bota eta bideratu plastiko guztia, eta behintzat jakin nun metatzen zen askor errezago pilatzeko eta garbitzeko. Eta gero, hau izango litzateke gehiago, guri zientzilarioi zer interesatzen zaigun edo zer egin dezakegun, ez? Nik emetik ere aldarrikatuko nuke, beharrezkoa dela monetarizazio sistema indartzea, plastikoaren jatorria eta helmugak identifikatzeko. Guk hori baldin badakigu, iturrira joan gaitezke eta medioak jarri hori ekiditeko. Eta beste alde batetik ere, ingurumenaren egoeraren adierazleak behar dira. Joerak esartzeko, ia egotzen den edo ez, eta hori bakarrik, murrizketa helburuak zehaztu behar dira. Oraindik ez dakigu ze mailatik aurrera kontsideratzen den zerbait inpaktatua dagoela edo ez. Horrezarri behar ditugu mailak, ez, kategoriak, eta hori oraindik ez dakigu. Zezuei esaten badizuet 8.000 item metro karratuko, ez dakizue, nik ere ez. Ez, horretarako egoko bibliografia, ikus daiteke, baina gero hor guk ere debate asko dauzkagu, ez? Adibidez, kuantifikatzen denean plastikoa ozeanoan, askotan izaten da item edo kopurua ematea, kopurua metro karratuko, eta benetan zentzua dauka kopurua egitea, edo efizienteak izan behar bagara, ez dauka zentzu gehiago egitea, zenbat pisatzen duenek metro karratuko. Osea, holako gauzak debateak oraindik hor gaude. Orduan, murrizketa helburuak ere zehaztu behar dira, eta gero jarraipenak eginda, horrela kapazak izango gara, neurrien eragonkortasuna ebaluatzeko, ez? Eta gero, nola ez, divulgazioa eta kontzientziazio herritarra ere ezinbestekoa da. Jendeak arazoa uler dezan eta murrizketa neurriak ere hartu ahal izateko. Batez ere, umei ere, hurrengo belaunaldiei ere adierazi zeintzuk diren arazoak, eta tarteka hondartzen garbiketan ere parte hartu da, eta holako kanpainak ere oso eraginkorragoak izaten dira, ez? Eta, azkenik bukatuko dut pixkat, azten zer egin dugun plastikoaren inguruan, ez? Plastikoaren kutsaduraren inguruan. Baina guk zer egiten dugu? Guk ezaguera garatzen dugu itsasoaren kudeaketa jasangarri bat izateko. Eta honetarako guk batez ere erabiltzen duguna da Europako itsas estrategia, ez? Eta itsas estrategia horrek esaten duena da 2020erako edo gainontzeko urtetarako ingurumen ona lortu behar dela. Eta horretarako ezarri ditu 11 adierazle, 11 deskriptore, eta 11 deskriptore bakoitzak dauka bere irizpidea, eta horiek ebaluatu behar dira, benetan ozeanoa ondo dagoen edo ez jakiteko, ez? Osasuntsu edo ez dagoen jakiteko. Eta horretarako, tarteka, itsasoaren osasuna aztertzen dugu, eta horretarako guk dauzkagu kanpaina ozeanografikoak. Eta kanpaina ozeanografiko horietan, itsas estrategiak markatzen dizkigun adierazleak ere
neurtzen ditugu hor dauzkazue, biodibertsitatetik hasita energia eta zarataraino, ez? Baina hitzaldi honetan zentratuko naiz itsasondakinetan. Itsasondakinak aztertu behar dira, baina esaten digutena da jakin behar dugula zein dan bere banaketa, zein dan kopurua eta zenolako efektuak dauzkan. Orduan, hori jakinda hasi ginen gure lehenengo pausuak egiten, ez? Eta horretarako Itasteka izeneko kanpaina bat jarri genuen martxan 2011-tik 2013-ra eta holako itsasontzi zientifiko bat erabili genuen eta gure helburua zen itsasondoan zegoen hondakina ikustea, ia zenbat zegoen eta nun metatzen zen. Eta horretarako Euskal Kostaldean egin genituen trantsekto ezberdinak eta barkoarekin arrastreak eginda, arrastrea da justo itsasondoan edo sedimentutan pegatuta dagoen sare bat eramatea eta 30 minutuko lantzeak eginez, gero sarea ateratzen genuen eta sarean zegoen guztia kuantifikatzen genuen. Egia da, erabili genuen sarea nahiko handia zela eta batez ere makroplastikoan zentratu ginela, ez? Eta ikusi genuena izan zen, zabor kopuru handienak topatu izan zirela bai Pasaian, Donostian eta Deban. Eta patroi hau errepikatu zen 2011, 2012 eta 2013 urteetan, ez? Eta zabor mota aipagarriena hor jarri dut, izan zela goma, uretako botak, esponja, koltsoiak, ontziak, pneumatikoak, egur zatiak, arrantza tresnak eta oihalak. Eta gero, urte batzuk beranduago, 2017-tik 2020-ra, hor ere lortu genuen proiektu bat, Lifelema deitzen zena, eta kasu honetan kuantifikatu nahi genuen zenbat plastiko zegoen itsaso gainazalean. Eta horretarako erabili genituen Neuston sareak, hor agertzen den sare hori, eta Euskal Kostaldean arrantzaleen eta ontzien laguntzarekin eta garbiketa ontzien laguntzarekin lortu genuen kanpaina hauek bideratzea. Hemen ikusten da, zelan dagoen lankide bat, Oiane kapitainarekin, olako sarea gainazaletik eraman da, gero bertan pilatzen zen hondakinak sartzen genituen olako saku handitan eta laborategian karakterizatzen genuen. Zen olako plastiko motak edo hondakin motak topatzen genituen. Eta ahaztu zait esatea, baina beste sare finago bat ere erabiltzen genuen mikroplastikoak identifikatzeko. Eta kasu horretan mikroplastikoak txikiak direnez luparekin aztertu ziren. Eta denetarik topatu genuen, baina proiektu honetan ere pauso bat haratagora eman nahi izan genuen eta bildu genuen plastikoarekin batera arrainontziek emandako sare askorekin ere erabaki genuena izan zen birziklatu eta beste erabilera bat eman eta horregatik egin genituen txapelak, betaurrekoak, kirol kamisetak eta holakoak, ez? Eta hemen, kanpaina honetan ikusi genuena zen, justo gure kostaldean, nahiko hondakin gitzin zegoela, baina iparraldearen alderantza bagindoa zen askoz gehiago metatzen zen, ez? Eta orduan, ondorioztatu genuen, Bizkaiko golkoaren hegoekialdea plastikoarentzat hondarleku badela, eta zentzua daukaz, hor egiten da zurrunbilo bat, eta orduan hor bahituta edo atrapata gelditzen dira plastikoak, eta ikusi genuena izan zen plastiko mailak Mediterraneoan aurkitutakoen mailen antzekoak zirela, eta hau pixka kezkagarria da, konparatzen baldin badugu Kantauri itsasoa Mediterraneoarekin askoz energetikoagoa da, olatu gehiago dago, eta bai pixkat kezkatzen gaituela hor metatzea, ez? Azkenean Mediterraneo itxia da, askoz biztanle gehiago dago, eta input gehiago ukiko du beti plastiko gehiago ukitzeko, ez? Eta gero hor ere, ondoriotako bat izan zen iparraldeko kostaldean, gure kostaldean baino mikroplastiko gehiago zegoela. Eta batez ere korrontek eta izek esplikatzen zuten, ez? Eta ez hori bakarrik, gero itsas estrategiak ere esaten digu efektua topatu behar dela organismo itsastarretan. Eta ipar itsasoan dagoeneko esarri dute ja helburu bat, ez? Edo adierazle bat, eta plastikoa neurtzeko itsas hegaztiak erabili behar dira eta euren urdaian dagoen edukia aztertu.
gertatzen dena da, Ipar itsasoan erabiltzen duten hegaztia full marra dela, eta hemen iaia ez dago, ez? Eta orduan, guk hemen egin behar izan genuena zen, lehenik eta behin, saiatu hegazti bat erabiltzen zentinela moduan. Eta horretarako, tarteka agertu behar zen gure kostaldean, erreza izan behar zen hartzeko, eta hau nahiko korapilotxoa izan zen, ez? Eta orduan, gero ere beste baldintza batzuk bete behar zituzten hegazti hauek. Hegazti hauek guztiz itsastarrak izan behar ziren. Hau da, jakin behar genuen, benetan itsasotik elikatzen zirela. Ze kaioak ere itsastarrak dira, baina nork ez ditu kaioak ikusi zabortegietan, ez? Eta orduan guk hori aztertu ezkero, ez dugu jakingo, benetan euren urdaietan topatzen duguna zabortegietatik datorren edo itsasotik, ez? Baina Martin Potxorroa eta Sanga badakigu guztiz itsastarrak direla, eta orduan erabaki genuen afroa egite hauekin. Eta horretarako batez ere neguko ekaitzen ostean, hondartzetatik eta abiatzen ginen hegaztiak eta biltzera, eta laguntzare eskatu genien hondartzen garbiketako zerbitzuei eta errekuperazio zentruei. Eta behin hegaztiak hilda zeudela, astira eraman genituen eta kongelatu. Eta analizia egiteko deskongelatzen ziren, eta hainbat parametro biometriko neurtzen genizkion ere jakiteko ea sexuak edo adinak ere plastikoaren edukiarekin zerikusia zeukan edo ez jakiteko. Eta hemen azkenean nekropsiak egiten ziren, urdaia ateratzen zen, tamiz batetik atera eta gero lupan karakterizatzen zen plastiko hori, ez? Eta ikusi genuena izan zen, Martin Potxorroaren kasuan, populazioaren 10% plastikoa zeukala urdaian, eta plastiko honen tamaina zen 1,8 eta 45 milimetro ingurukoa, eta Sangaren kasuan 13%ak plastikoa eduki zuen, baina plastiko hau azkenean nailona zen. Nailon hau amuarekin lotuta zegoen, eta orduan honek ere pista bat eman zigun. Benetan Sanga hauek plastiko edukiagatik hildira, edo beste zerbaitengatik. Hau ikusita, sarpentsatuko zenuke. Amuagatik, ez? Arrantzalek egiten dutena da, amuak jarri, eta tarteka, arraniak harrapatu beharrean, Sangak joaten dira, eta hartzen dute euren beita, ez? Eta azkenean, honek pista bat eman zigun, eta honi esker, kapasak izan ginen, arrantzalia izateko dizuek. Sangak ari dira hiltzen, baina ez da plastikoagatik, da arrantzarekin interakzioa dagoelako. Orduan, posible duzue metodo edo tresna disuasorioa jarri Sangak ez harrapatzeko? Bolako neurriak ere har daitezke, ez? Eta gero ere ikusi genuena izan zen, portzentai hauek, prevalentzia hauek, beste tokitan topatzen direnen antzekoak direla. Eta zer gehiago? Eta gustatuko litzaidake, pixka eta aipatzea orain martxan dagoen proiektu bat, deitzen dela Ulysses Data for Science, hor daukazu ere proiektuaren esteka, eta proiektu honek bilatzen duena da itsas hondakinen datuak biltzea Euskal Ibaietan eta Bizkaiko golkoan haien jatorria jakiteko, mugimendua eta pilaketak ikertzeko. Eta behin hori jakinda, murrizteko neurriak garatzeko. Askoz efizienteagoak izango gara, baldin badakigu nun metatzen den, eta esportzu guztiak bideratuko ditugu bertara, zabor hori kanporatzeko, ez? Eta beste alde batetik ere, proiektu honek bilatzen duena da herritarron kontzientziazioa bilatzea, eta gure ibai eta itsasoen osasuna zaintzeko beharrari buruz pixkat ohartaraztea jendea. Eta horretarako, Albaolarekin ere elkarlan bat eduki dugu eta egurrezko barku batzuk egin ditugu, eta barku bakoitzak dauka identifikazio zenbaki bat eta mesutxo bat esaten. Topatzen baldin baduzu, mesedez, sartu web horri honetara edo deitu ona, eta eramaten baldin baduzu barku hori Decathlon zentru batera, emango dizute oparitxo bat, hori egiteagatik, ez? Eta gure asmoa da barku hauek ere eskoletara eraman, umeek margotzen dituzte eta esaldiak ere jarri behar dituzte, babestu ozeanoa edo plastikorik ez bota edo lako zerbait, ez? Eta gure kanpaina ozeanografiketan hartu umeek margotutako barku hauek, askatu eta handik denbora batera ia norbaitek topatzen dituen. Eta horrela jakingo dugu zegunetan bota zen eta noiz topatu zen eta nun, ez? Eta azkenean ere
harremanak ere sortzen dira, hau behin baino gehiagotan ere egin dugu, oindala leman 2017tik 2020ra ere hau egin zen, eta, bueno, sin más kuriosidadea, nire seme txiki batek margotu zuen, Bizkaiko golkoaren erdian askatu genituen barkoak eta gero agertu zen Arkasonen. Eta emakume sartxo batek topatu zuen hondartzan, emozionatu zen, gonbidatu gintuen bere etxera, ze polita, ze ekimen polita, eta, bueno, holako gauzak ere badaude, ez? Eta, bueno, hauek egurrezkoak dira, eta predikzioak egiteko ere ez dira ainonak, ez? Eta horretarako ere, badauzkagu boia batzuk, GPS-arekin barruan daukatela, eta hor ikus daiteke benetan zenolako ibilbidea egiten duten. Eta honetaz aparte, hainbat ibaitan ere daukagu kamera sistema bat, ikusteko flotatzen duen plastikoa non dagoen, eta horrela. Eta gero, espero da, pixkat divulgazio lanak ere, herri batzutan egitea, pixkat kontzientzia eta pizteko. Eta, bueno, gustatuko litzaidake, mezu nagusi bat helaraztea, azkenik ez. Itsasondakinak ez direla aurreneko arazoa, gure ekintzek ere eragina daukatela, eta plastikoen sorrera murriztea dela lehen pausoa. Benetan pentsatu behar dugu kontsumitzen dugun plastiko guztia beharrezkoa den edo ez, eta batez ere erabilera bakarrekoa ez. Irtenbideak ere realistak izan behar dira, birziklatu, berrerabili, eta irudimena ere behar da, innovatzeko. Zure aitak ere esaten zuela, eske hemen ulman paketxin guztia plastikozkoa da, eta pentsatu aldugu zerbait hori ordezkatzeko, kartoizkoa izan daiteke, ez, hor, ez. Ezagutza sortu behar dugu, zintzilariok eta lortzen dugun ezagutza hori, kudeaketarako erabili beharko litzateke, ozeanoen egoera ona lortzeko asmoz, eta kontzientziazioa sustatu behar da. Eta arazo hau, globala denez, elkarlana eta koordinazioa ezinbestekoak dira, eta orain daunea, zuk esan duzu eta orain bapatean itxiko bagenu produzitzeari zagertatuko litzateke. Ez baditugu neurriak hartzen dagoeneko, hor ikusi dugu zerbait esponentziala dela, eta orduan, edo orain egiten dugu zerbait, daukagun ezagutzarekin edo okerrera goaz, ez? Eta, hori pixkat. Eskerrik asko. Galdera badakuzue, aprobetxok. Sensazio daukat, konsumitzaileengan pixu handia usten dela betik, ez? Zuk egin dezakezu, zuk ez erabili, zuk ez erosi produktu hori, zuk ez, baina horren horretik legedi zorrotzago bat ez da egon behar, edo administrazioak ez ditu plastikoen erabilera ez logikoak murriztu behar gehiago. Bestela, konsumitzaileak egin behar du. Kontzientziaren arabera erosiko dut edo ez, baina hor daukazu aukera. Bai, argi dago, baina, bueno, gu ez garen ez erakunde bat edo instituzioak, nik ez dakizelan helarazi instituzioi, guk pentsatzen duguna. Bai, azkenean gure ardura da. Bai, hori ez dago ondo, baina gure ohiturek ere eragingo dute hori aldatzea. Eta askotan hor dagoena da interes ekonomikoak. Zelan joango zara zu farmazeutika batera esatera hau ez egin. Eurek manejatzen dute guztia, ez? Baina guztion partez jarriko bagenu, aldatuko litzateke. Uste dut dagoela adibide polit bat Amazonekin. Amazonek egiten zuen, eramaten ditu gauzak toki batetik bestera, produktuak, eta norbaitek esan omen zion, nik hau ez du kontsumituko garbigailuaren jaboia zen edolako zerbait, eta azkenean lortu zuten kartoizkoa izatea. Ordan, batzutan instituzioak konbentzitu beharrean, nik uste dut ere, enpresa konbentzitu behar dila, enpresek manejatzen dute dirua. Eta, ez dakit, dena ikutu behar da, ez? Eta egia da, bai, ardura gure gain, baina eske ez dakit zelan egin daiteken. Instituzioek ere egiteko, ala ere, Europa maila, Europako Paktu Berdearekin, neutroak izateko 2050erako ez baditu golako pausoak ematen, eta hori Europan dago, eta hori da estrategia bat.
gertatzen dena da, poliki-poliki egiten direla gauzak, eta plastikoaren ekoizpena emisioekin ere guztiz lotuta dago. Orduan, ez da arazo bat dagoela eta hau estankoa dela, eske honek ere zerikusi handia dauka aldaketa klimatikoarekin. Eta Europa konturatu da aldaketa klimatikoa edo, ja ez da deitzen aldaketa klimatikoa, deitzen da aldaketa globala. Eta aldaketa global horretan, ozeanoak mehatxatzen dituzten bost gauza daude. Espezie inbaditzaileak, kutsadura, baina batez ere gaur egun ja plastikoa edo kutsatzaile iraunkor horiek, habitaten desagerpena, ustiapen larregi, itsasoarena, eta bestea aldaketa klimatikoa. Orduan, ez baditugu horiek aldi berean kudeatzen, oso zaila izango da. Eta hor ere dago European Green Deal edo Pakto Berde hori, eta Europa 2050erako neutroa izan behar da, emisioen aldetik. Orduan, hor egin behar dena da kriston lana, energia aldetik eta dena gaur esan duan moduan, dela saneamenduaren eguna. Depuradorei eskatuko zaie 2055erako energetikoki autonomoak izatea. Orduan hor daude, ekonomia zirkularrarekin gora eta bera, zer egin lodoekin, lodoak erre, haurak lortuko dute autosufizientzia hori, baina lortu behar dena da denok ere izatea. Eta zer gertatzen da, aldaketa guztioik eman alizateko behar dela dirupio bat. Azkenan diru kontu bada, diru kontua ze teknologia gaur egun nahiko arindoa eta nahiko garatuta dago. Ez dagoena da tramite administratiboak, dena doa oso geldo. Oso zaila da. Baina, hartu behar da dena osotasun batean, ez? Eta, Europak hori egin du, ez agertatu zaio Europari. Europak kutsatu du orain arte nahi izan duen guztia, orain, kutsatzaienak dira Brasil, India, Txina, esan eurei orain ezin dutela jan txuletoia. Zezuk txuletoia jan duzu zure bizitza osoan, eta txuletoia jateko hartu izan duzu ura, kutsatu duzu, Amazoniako basoak moztu dituzu, eta esan orain eurei ezin dutela egin. Ez dute nahi. Eurek ere nahi dute zure bizimodua jarraitu. Pentsatu behar duguna da zer den ondo bizitzea. Ondo bizitzea da etengabe kontsumitzen egotea. Pixkat hortik bota ere hausnarketa, ez? Ez dakit. Portzentaiak ez dut gogoratzen, baina esan duzu sortzen den plastiko guztiaren zati txiki bat berziklatzen dela. Mundu mailan, honeko 17 oso gitzi da. Laurden bat. Bai, hemen 60 iritsi nahi dugu. Gainontzeko ekin zer egiten da? Errausketara edo zabortegietara. Eta asko, ez dakit egon zareten Asian edo Afrik, lurrean, ez dago kudeaketarik. Ikusten duzu kriston hondartza oso polita, azten zara ibiltzen, ni orain Senegalen egon naiz. Irten nintzen bueltatxo bat ematera, nire senarrari izan, uste dut, joan naizela herriko kanpokaldera, ze uste dut hor dagoela zabortegi da. Horrengo egunean joan nintzen, eske dena da gorrela, ez da zentroan nengoen, baina dena zuzenean botatzen da. Ez daude paperontzirik, ez dago kudeaketarik. Eta Afrikan zuk uste duzu produzitzen dutela, eta erabiltzen dutela. Europearra gara, erabiltzen dugunok, eta gure kutsadura ara do. Ordan, laurden bat birziklatu daiteke, 3 laurden ezin da birziklatu. Ezin da birziklatu, baina kudeatu behar da. Bai. Kudeaketa egokiena bakarrik inzinerazioa da, edo bestela pilatu eta metatu. Horregatik pentsatu behar dugu plastiko biodegradagarria edo ekoizten eta konpostajeren bitartez desegiteko edo lako zerbait. Pentsatu behar da aldatu behar dela, ezin dela izan orain arte dagoen plastiko guztia. Plastiko guztia ez da aldatu behar, adibidez banku hauek agian 100 urtez iraungo dute horrela. Egitea PVC oso ondo dago, eta badakigu zertarako den, eta ez ditugu olako olkiak egunero egingo. Baina azkenean ugariena da paketxinerako erabiltzen dela, edo edukiontziak erabilera bakarrekoa. Hor dago arazoa. Zer egin dezakegun? Guk orain, txosnatan ikusi duzue, dagoeneko ez daude botatzeko basu horiek. Erosi behar duzu bat, gertatzen dena da, azkenean dauzkazula olako bost. Kontzientzia ere eduki behar dugu jakiteko,
aranoa eta eraman behar dut, baina hor nahi du gau espan egon horrela, ez? Eta berdina supermerkatuko boltzekin. Azkenan ohitura da, gure aitonamonek horrela egiten zuten. Ez zuten hainbeste kontsumitzen, norberak ere bazekien, ez dugu etengabe kontsumitu behar. Edo nik ez dakit, kuadriako bazkaria daukadanean eta asko garenean, ez bakoitzak eramatea bere platera eta sardeska. Bueno, pero norberak ere garbitzen du, da ohitzea, beste ohitura batzuk ere hartzea. Eta erabiltzen baduzu, plastikozkoak izan beharran, gaur egun badaude kartoizkoak, beste aukera batzuk ere. Baina, klaro, norbanakoaren kontzientziaren arabera. Baina, horiek desagertzen baldin badira, azkenean, ez dakite. Nik ere uste dut zerbait ikasi behar dugula aitonamonetaz. Eta ekonomia zirkularra, orain ez dugu ekonomia zirkularra. Gure aitonamonek ere, lehen, zerbait sobratzen zenean, kroketak egiten zituzten, eta gero, gaur egungo gazteok ez daukagu ez denborarik, edo ez dakigu, edo dena izan behar da horrela. Eta ekonomia zirkularra bat du zerbait berria dela, baina jendeak lehen egiten zuen, baina egiten zuten beharra zegoelako. Orduan zer egin behar dugu, beharra sortu, edo hori ere balorean jarri eta esan, ez dakit, da pizka sentido komun niretzat. Atu dituzu hainbat plastiko mota, dira bat, ez? Plastiko guztiak asmatuta daude, edo orain badago aukera. Plastiko berriak asmatzeko, zen nahi dut. Ez dakit, suposatzen dut egongo dela. Bai, plastiko mundu hori gehiago garatu daiteke. Bai, petrokimikena... Gehiago sortzeko desberdinak. Petrokimikena mundu bada, baina gero kutsatzaile iraunkorrena ere beste mundu bada. Eta hor bai legedia ez dagoela oraindik, oso atzean goaz. Ze merkatuan behar badagongo dira marmila kutsatzaile ezberdin eta horren toxizitateari buruz berez oso ondo dakigu 60 konposatuena. Ez dakigu, adibidez, bisfenola debekatu dute eta orain izten dute bisfenol B erabiltzen. Baina familia berekoa da eta azkenean konturatzen gaudena da efektu berdinak dauzkala. Baina komertzialek edo produktorek hori badakite, baina nahi dute jarraitu saltzen. Hori da farmazeutika bezala, nahi dute jarraitu saltzen. Eta asmatzen dute bisfenol B, baina azkenean debekuak izan beharrean konposatu bakoitzeko izan beharko lirateke konposatuen familiarekiko. Behintzat, hori da el principio de precaución, guk badakigu familia honek kutsatu alduela edo toxizidadea daukala. Baina, quien hace la ley hace la trampa, nik hau egingo dut eta beste hau, baina eske aukera hau ere ez da ona. Eta, bueno, kutsatzaien kasuan, daude pilo bat, eta ez dakigu zer. Eta zelan eragiten duen gure osasuanean, barez. Eta normalean guk olako hitzaldeak ematen ditugunen ez dugu ematen giza osasuna, edo astikoa naizenez ez dizute inoiz izten, baina ez esan, itxasuan dagoela, edo arraina jaten dituztela, ze bestela arrantzaleak jatuko dira. Bueno, hor badago, ez dakigu zenolako efektua daukan. Gu jaten dugunean arraina, zenbat aldiz jaten duzu zuk arraina, astean? Ze parte jaten duzu, urdaia edo muskuloa? Muskuloan ez da inbeste metatzen. Ez da berdina zuk jaten duzuna, edo ume txiki bate jaten duena, edo ordun bate jaten duena. Eta berdina gertatu da merkurioarekin, edo metil merkurio eta atunak. Atunak txarrak dira eta ezin dira jan. Bueno, arduraz jan behar da, denetarik eta ikusi behar da dena kontestu batean. Gauzak debekatzea horrela, niretzat, horiek izaten dira sensazionalismo mezuak, ez? Eta normalean esaten zute, ez hori ezin da esan, zergatik ez diogu gizarteari aipatuko zenolako dudak ditugun, edo niretzat zenbat eta informazio gehiago eduki, kapazagoak izango gara hori ere ulertzeko. Baina gertatzen dena da, irakurtzen duzuna medioetan da, el atún no se puede comer, tiene metilmercurio, baina zenbat aldiz jaten duzu atuna? Egunero? Holako gauzak, ez? Eta azten baldin bazara atunakin, eta zenbat aldiz ematen duzu txampu bat, que tiene parabenos, eta flis-flisa, eta kolonia, eta orduan ezin zera garbitu. Baina lehen jendea hiltzen zen por la peste negra. Eta gaur egun daukagun higiene maila hain altua da, daudela gaixotasun pilo bat. Ez gaude immunologikoki prest zikinkeri guzti horretarako. Orduan, dena ikusi behar da oso era orokorrean. Niri ze gustatzen esatea ona da edo ez, depende zertarako, ez? Plastikoa ona da, ez? Nik uste dut
gure bizitza asko errestu duela, baina gero konturatzen naiz ere gauza batzuk ez daudela hain ondo, batez ere erabilpen bakarreko plastiko horietan, ez? Edo dauzkaten kutsatzaile horietan. Orduan, hor jarri pizkat fokoa. Baina, egia da, guzti honek bukatzen duela itsasoan